kontu hau ja duela 4 urte aurrera eraman zen Nokalauasa dinamikatik dator, non Gasteizko eragile ezberdinak bildu ginen Inauteri Festaren inguruan alternatibak kalera ateratzeko, eta aurten ere espazio autogestionatuetatik sortu da dinamika hau, eta bertan bildu gara Talkako, Auzolanako, Sumendiko, Errekalehorreko eta Gasteizko gaztetxeko lagunak egun hau antolatzera. Ikusten genuelako Inauteria Gasteizen jai nahiko handia zela, baina ez geneukala espazio bat gure alternatiba kalera ateratzeko, eta jaia bai eta borroka ere bai aldarri horren pean egun polit bat sortzeko. 11etan hasi gara Sumendin, azken despistatuek mozorroa bukatu zezaten, eta behin denak mozorratuta, PPU Bis plazara joan gara, eta bertan ordu batetan txupinazoarekin batera Marianita da Gorria egin dugu. Horren ostean, gure karrozarekin ibili gara auzotik, Judimenditik, eta Sumendira joan gara bazkaltzera, hor bazkaldu dugu denek batera. Eta orain errekatukada izan dugu Judimendi girotzen, eta orain gure karrozarekin zentro horuntz goaz. Eta gero gaztetxean egingo dugu epaiketa. Gure karrozaren pertsonain nagusia epaituko dugu, hau da Urtaran Karapan Jaun Txit-Gorena. Eta azkenean inauteri tradizional guztien oinarri da udaberriaren etorrearekin batera urteko gaitz guztiak erre eta urtaro berriari ongi etorria ematea, eta gure gaitz guztiak urtaranen ahotan sartuko ditugu zuzen.